Milari sortu zuen, zenekin liluratzen. Abe xamurre, botakarri baratxomari zaio gaizkini. Seigarren abesbatzari egingo diogu ongi etorri beroa oraingoan. Barainain abesbatza. Lehen abiziko ditugu hauek ere gure artean. Barainaingo abesbatzakoak. Hogeita 15 kide etorri dira gaur abestera. Eta Pedro Ruiz Huiziren zuzendaritzapean ariko dira. Aukeratu duten lehen abiziko kanta, Luis de Arambururen Arin-arin kristauak. Arin kristauak, arin-arin berrena, Jesus adoratzera aldala zerrena. Arin kristauak, arin-arin berrena, Jesus adoratzera aldala zerrena. Biolina txistu, tambori soinua, altzainak jotzen naude txik kontentu eta pozik. Biolina txistu, tambori soinua, altzainak jotzen naude txik kontentu eta pozik. Zehazkan ondoan dagoen barima,
Adinari Kristaua carinari bellena, Jesus adoratzera aldalaz terrena. Adinari Kristaua carinari bellena, Jesus adoratzera aldalaz terrena. Biolina txistu, tambori soinua, hartzaina jotzen daude txik kontentuz da pozi. Biolina txistu, tambori soinua, hartzaina jotzen daude txik kontentuz da pozi. Barainain abesbatzak abestuko duen bigarren gabon kanta, Eduardo Manrike Astizen joan zaigu. Barainain abesbatza agurtu eta datorrela gaurko azken abesbatza Galtzagorri. Aurrera! Bederatzigarren aldia du Galtzagorri abesbatzak sariketa honetan. Eta 35 kide datozkigu gaur kantatzera. Maialen Dorronsororen zuzendaritzapean arituko da Galtzagorri abesbatza.
Eta gaurko hautatu duten lehen dabiziko Gabon kanta Xabier Sarasolaren Ator, Ator.
Galtzagorri abesbatzak aukeratu duen bigarren gabon kanta, Julen Ezkurraren Aritzadarrean Katxalin. Batira, entzun ditugu, sariketarako lehian zeuden kantu guztiak entzun ditugu, orain epaimahaiak bere erabakia hartu beharko du, eta tarte honetarako korukiri ibiltariak, tarte hau atseginago egingo digu, korukiri ibiltaria.
Nola zertan ari naizen? Gabon sariketan nago. Gabon jantzi sariketan. Gabon abesti sariketa. Oren zero joan zaigu, mendira lanera, Gipuzkoa, Gabon abesti sariketa. Olen zero juntzaigu, mendia lanea. Abes batza, zuzendaritza for boomers. Aizu, boomer ni naiz millennial, ia generación Z, Lehenengo liburuxka? Ama. Bigarrena, workbooka. Vale. Mucho texto esto. A ver. Vale. Segundotxo bat, ChatGPT. Egidazu liburu hauen laburpena, mesedez? Eta ea lortzen dezun, 21 minututan abesbatza bat zuzentzeko gai izatea. Badiru dila hemen Euskal Herriko Superbowlaren atxeden aldian nagola. Horentxe. ChatGPTek dio. Jarraian egingo duzunerako interesgarria litzateke piano jole bat izatea. Barkat, pentsatzen una akomodadore bat zeinela, barkatu. Vale. Orduan. Importaz bazaizu, orduan piano jola izango zera, bale? ChatGPTek dio. Lehen pausuak sokak zehaztea da. Eskalatzekoa, sokatirakoa, txikota, lokarriak. Sokak ahots taldeak esan nahi omen du musikan, bale. Ados, orduan. Bat 80 baino gehiago neurtzen duzutenok, zutik? Venga. Bat 80 baino gehiago neurtzen duzutenok, zutik? Atzean ere. Eta bat 75 baino gutxiago neurtzen duzutenak ere, zutik? Ados. Basuak izango zate, altuak eta basuak. Bai? Bale, eta orain, soprano eta tenoreak, Bueno, eseri, beste modu bat erengo dugu. Beira, gauza bat ingo dugu. Zut! Botatzen bat marramen, zuek lehenengo ahotsa. Erditikan onaino gutxi gora bera, bigarren ahotsa. Zut! 3. ahotsa eta 4. ahotsa. Ulertuta? Oso ondo. Vale. Ados. ChatGPTek dio. Garrantzitsua da bokalizatzea. Ados. Ulertuta. Ahotsa berotzea, barkatu. Vale, hortarako, ariketa egokia da eskala karnalikoa. Karnala. Ez barkatu, karnatikoa. Hemen jartzen du Indiatik etorria. Eta marrazkitxo bat dauk. Bale.
Hau da, zure bikotekide toksikoarekin uzten dezunean bezala. Hasieran indarrarekin hasten zera. Baina gero zalantza sartzen zaizu, ez dakizu bera gabe kapaza izango zeran. Baina konbentzitzen dezu zure burua, eta berak mezu bat idazten dizu, esan ez damutu badagola, sentitzen duela, eta aldatuko dela, beraz. Baina arna sartzen dezu, lortzen dezu ez erantzutea, eta aurrera egitea. Eta gero ja geratzen zaizuna da, lagunei kontsultatzea ea ondo egin dezun, eta orduan ja bai azkeneko pausua hartzen dituzu. Ulertuta? Berriro. Seguru, ai, bai, mezua lagunak. Hobeto? Ea ba, orain zuek, baino bizitzako pena guztiak arekin esaten ditugunez, arekin egingo dugu, bai? Ea ba. Aize ondo. Orain tokatzen dena da... A ber. Abestea, baino, kanonean. Lehenengo eta bigarren ahotsa elkarrekin, eta hirugarrena eta laugarren elkarrekin, eta hasiko zarete bi denborako desberdintasunarekin. Prest? Ai, baina nola zuzenduko dut, ezakit zuzentzen. ChatGPT. Zehaztu zerbait zuzentzearen inguruan ez daukadala ideiarik. Bai, listo. Bale, ChatGPT dio badagola zerbait dela 4/4. 4/4ko esaten dena, bale. Eta marrazkian jartzen du dela. Bale, bera, ezkerrera, eskuinera, gora. Handik hau nola gogoratuko dut. Bera, hegoaldea, mendebaldea, ekialdea, iparraldea. Hegoaldea, mendebaldea, ekialdea, iparraldea. Emeki, bai, emeki. Emeki, barkatu bai. Emeki. Prest kanonerako? Do bat mesedez. Ez dakit asko musikaz, baino... Beste aukera bat, bakoitzak egin behar du gorako bidea eta gero berako bidea. Bale? Baina bakoitzak jarraitu bera hotxarekin, bai?
Bueno, badoa, ez da? Ausartzen zate, lau hotxetara egiten. Lehenengo hotxa, betik gora. Bigarren hotxa, bi denbora beranduago, betik gora. Hirugarren hotxa, goitik bera eta gero gora. Eta laugarren hotxa, goitik bera eta betik gora. Compro vocal y resuelvo. Ulertu dezute? Betik gora, goitik bera, hori bai. Bale? Ea ba. Bai. Bale. Ari gera. Nik uste honekin ja pres gaudela abesti bat abesteko, ezta? Bale, berotu dugu, orduan... Bale, ChatGPTek dio. Hori lortu baduzu, pres zaude abesti bat zuzentzeko. Abesti polit bat izan daiteke 74. orrialdekoa. Bale. Bueno, bai, bat ezagutzen dut oso polita dena, bai. Garrantzitsua da, ChatGPTek dio, abesteko garaian, abesti bat zuzentzeko garaian, konpasa ondo eramatea. Konpasa, bale. Eta ChatGPTek dio, kontu zibili dominantearekin. Dominante, akordio bat da hori. Eta gero dominantearen ondoren, etxera iristen omentzera, tonikara. Tonik? Gin tonik? Ai, ChatGPT, ze bihurri. Beraz, hori beste kordoi bat da. Tonika. Dominantea? Tonika. Dominantea? Tonika. Dominantea? Tonika. Cheese. Pun. De toda la vida. Eta orduan, bada garaia. Guazen abestiarekin. Irudikatu, Sam, mesedez. Lekun berri. Mendi elurtuak. Eta hor, elurra mara dariola, haur txikiek abestu dute. Elurra dario, elurra. Artzainaren txapela, makurra. Baina orain, aurren hizkuntzan egingo dugu. Elule dio, elule. Artzai kapelu, makule. Guztio batera? Elule dio, elule. Artzai kapelu, makule. Oso ondo. Emaidazu eguzki bat. Dame un sol. Entzun. Elule dio, elule, artzai kapelu, makule. Elule dio, elule, artzai kapelu, makule. Elule dio, elule, artzai kapelu, entzun. Elule dio, elule, artzai kapelu, makule. Deno batera, elule dio.
Badoaz. Orain, bigarren hau txekasiko dugu. Izan barren, elule dio, elule, entzun ba. Elule dio, elule, hartzen kapelu, makule. Elule dio, elule, hartzen kapelu, makule. Bera. Ea, sasoia energia eta, bai? Beste behiniko dugu, mesedez? Elule bat eta bi. Elule. Osondo, goren bi hautsak egiteko prest gaude, ezta? Erditiko labanatu eta lehenengo hautsa eta bigarren hautsa, bai? Elule, bat eta bi. Orain. Garritu. Entzun. Elule, makule, elule, makule, elule, makule, elule, makule. Elule, makule, elule, makule, elule, makule, elule. Abers batzetako sopranoak, deno batera. Neskak. Sopranoak. Elule, bialdiz. Elule, makule. Elule, makule. Bai? Probatzen dugu herrio. Bat eta bi. Elule dio. Makule. Elule. Makule. Elule. Makule. Elule. Deno batera. Elule dio. Oso ondo! Ba honekin, prest gaude, azkeneko buelta bat egiteko, beraz, utzi dena ondo prestatzen, bale. Azken buelta bukatzean agurtzeko, bale, ados. Ulertuta. Beraz, irudikatu berriro, elurra. Eta bapatean entzuten dugu oihu bat. Elule, elule,
berriro. Osondo! Elule dio, harrapatu dituz, de sorpresita. Ordan, elule dio, elule dio, elule. Bai? Elule, Luzitu da dira, Sam. Elule, jarraitu, makule. Hartzen. Prest, azkenekoa! Beti publikora begira. Sariketa nagusiari edo sari emateari ekin aurretik, 6. Gabon sustraiak lehiaketaren berri emango dizuet. Esta modalidad de concurso pretende dejar constancia audiovisual y difundir el valioso repertorio de algunos de nuestros villancicos populares vascos mediante la grabación y edición de un vídeo profesional grabado por uno de nuestros coros. Gabon sustraiak lehiaketa honen epaimahaikideak honako aditu hauek izan dira. Pello Leinena, musikologoa eta Eresbil Musika Euskal Artxiboaren zuzendaria, Jon Bagues musikologoa eta Ereintza Elkarteko ordezkaria, eta David Azurtza konpositorea eta Gipuzkoako abesbatzen elkarteko ordezkaria. Beraz, aurtengo akta irakurtzari ekingo diot. Errenteriako Ereintza Elkarteak Gipuzkoako abesbatzen federazioarekin batera antolatutako Gabon sustraiak lehiaketako 6. edizio honetan, Eresbil Gipuzkoako Foru Aldundia Errenteriako Udala eta Kutxa Fundazioaren babesarekin, behin aurkeztutako obrak entzun ostean eta jarraian egindako eztabaidaren ondorioez, epaimahai honek kontsideratu du, batetik, bai Barainaingo abesbatzak, bai Donostiako Luberri abesbatzak aurkeztutako lanak oso aportazio interesgarriak direla. Eta bestetik, Barainaingo abesbatzak interpretatzen duen Joan Zaigu Gabon kanta ez dela herri kanta kontuan hartuta
baizik eta Eduardo Manrique Astiz egilea sortutako obra berri bat. Beraz, lehenengo abesbatzak ez du oinarritatako lehenengo puntua betetzen eta hori dela eta deskalifikatua geratu da. Horregatik, erabaki du ematea dagoen sari bakarra Luberri abesbatzari Junkal Guerreroren Horra marido emingi obraren interpretazioagatik eta sari hau lan horren bideograbazio profesionalean datza. Oraintxe ikusiko dugu bideoa. Hauxe izan da Gabon Sustraiak lehiaketaren irabazlea eta oroigarria jasoko dute eta horretarako Maite Gartzia Errenteriako Kultur Zinegotziari deituko diogu hona etortzeko, Luberri abesbatzako kideei beraien oroigarria emateko. Beraz, Maite Gartzia mesedez zatoz eta Luberri abesbatzako kideak ere etor daitezela. Eta uste dut berala emango didatela gaurkoak, eta beraz zona deituko ditugu saria banatzen lagunduko digutenak. Datozela mesedez, Andoni Goitia Ereintza Elkarteko lehendakaria, Maite Peña Gipuzkoako Aldundiko Gizarte Politiketako diputatua, eta Iñaki Ikeralt Errenteriako Udaleko Zinegotzia. Hainbeste paperekin, moldatuko naiz. Tira. 79. Gipuzkoako Gabon abesti sariketa honetako epaimahai kalifikatzaileak. Eba Ugalde, konpositzailea eta Donostiako Francisco Escudero Kontserbatorioko kantu irakaslea. Alaitz Urkia,
Naia de Abesbatzako zuzendaria eta Donostiako Francisco Escudero Kontserbatorioko irakaslea. Eta Xabier Sarasola, musikagilea eta abesbatzen zuzendaria. Errenteriako Ereintza Elkarteak antolatutako sariketa honetan, Gipuzkoako Foru Aldundiaren, Errenteriako Udalaren, Kutxabanken eta Gipuzkoako Abesbatzen Elkartearen babesarekin, talde ezberdinen obren interpretazioa entzun ondoren eta ondorengo eztabaidaren ondorioz, epai hau eman du. 3. saria, 700 eurokoa, Garrintzi taldearentzat. Bigarren saria, 1.100 eurokoa, Galtzagorri abesbatzarentzat. Eta lehenbiziko saria 1.500 eurokoa, Barainaingo abesbatzarentzat. Ez dadila urrun joan, nahi baduzue bai, segi, ez dadila urrun joan Barainain abesbatzako zuzendaria. Hau izan da, sariketak eman duen guztia, 1000 esker guztioi etortzagatik, eta orain Barainain abesbatzaren zuzendariak zuzenduta, kanta dezagun denok ator-ator. Urte berri on!